Jala, Nafarroa Palestinarekin eta boikota, desinbertsioa eta zigorra Nafarroak, nafartar herritarrak mobilizatzera deitzen dituzte ekainaren 1 igandean. Israele Palestinan eragiten duen indarkeri jasan ezina salatzeko. Nafarroko gobernuak berehalako sueten iraunkorra eta setio suntsitzailearen amaiera eskatu dizkio Israeli. Bidean, anbulantzien enpresa publikoak larunbatean hasiko du bere jarduera. Uztailan amaituko dituzte soto etxeko baratzeak eraberritzeko lanak eta ordutik aintzinera prestakuntzarako eta ekoizpen ekologikorako erabiltzen ahalko da gunea. Etxa bakoitzeko Nikasio Landa ikastetxe publikoan eginen dute hurrengo auzo eztabaida gunea hortzegunarekin. Jala Nafarroa Palestinarekin eta boikota desinbertsioak zigorra Nafarroak nafartar herritarrak mobilizatzera deitzen dituzte ekainaren 1 igandean. Israelek Palestinan eragiten duen indarkeri jasan ezina salatzeko. Israelek Gazan eta Zisjordanian sortu den bortizkeria eta basakeria egoera larria dela eta Netanyahuren gobernuak Gazaren aurkako ofensiba are gehiago handitzeko mehatxu esplizitu egin duen honetan 55.000 persona baino gehiago hil dituzten lekuan, Jala Nafarroa Palestinarekin eta boikota desinbertsioa zigorra Nafarroa plataformetatik herritarrak kalera ateratzera animatu nahi dira, egoera honen aurkako gaitzespena ager dadin. Bi kolektibo gainera Nafarroko gobernuari eta instituzioei eskatzen diete urras bat aurrera egin dezatela eta Gazan eta Zisjordanian giza eskubideekiko eta nazioarteko zuzenbide humanitarioekiko duten konpromisoa benetan erakus dezatela. Jala Nafarroa Palestinarekin eta boikota desinbertsioak zigorra Nafarroarentzat plataformak orain da momentua errandu. Instituzioek gizartari entzuteko garaia da, eta hitzetatik ekintzetara pasa daitezela genozidioa, apartheid eta okupazioa jarraitzen duten bitartean Israelekin harremanak etenez. Manifestazioa erran bezala igandean ekainaren 1 eguerdiko 12 aterako da Baluarte plazatik. Nafarroko gobernuak adierazpen instituzional bat onartu du atzoko saioan Israeli berehalako sueten iraunkorra eta Gazako zerrendako biztanle zibil palestinarrei ezartzen ari zaien setio suntsitzailearen amaiera eskatzeko. Gainera, zonaldeko biztanlei laguntza humanitario emateko blokeoa gaitzesten du. Nazioarteko zuzenbide humanitario urratzen duelako eta nazioarteko justizi korteak behin eta berriz emandako aginduei men egiten ez dielako. Carmen Maeztu Eskubide Sozial, Gizarte Ekonomia eta Enplegu Kontseilaria prentsaurrekoan adierazi duenez, foru gobernuak Israelgo armada Palestinako herriari egiten ari zaion bereizi gabeko erasoak gaitzesten ditu. 2023ko urritik 50.000 biktima baino gehiago eragin baituzte eta goseak, desnutrizio akutuak, goseteak, gaixotasunak eta heriotzak eragindako hondamendi egoeran bai daude ja, 500.000 persona osasunaren mundu erakundearen datuen arabera. Nafarroko gobernuko lehendakaria foru komunitatean osasun garraioaz arduratzen den sozietate publiko berriaren egoitza nagusia bisitatu du. Iruñako Agustinos Industrialdean. Ekitaldian zehar egoitza inauguratu da ofizialki eta datorren larunbatean maiatzaren 31an zerbitzua martxan jartzeko erabiliko diren anbulantzien flota eta ekipamentua aurkeztu dira. Erran bezala Iruñako Agustinos Industrialdean dago bideanen egoitza nagusia eta 2 solairu dituen eraikin bateko osatzen du, 540 metro kuadrokoa bakoitza. Bulegoetarako, koordinazio zentrorako, prestakuntza zentrorako eta bertze administrazio bulego batzuetarako. Eta 2.450 metro karratuko nabe batek 50 ambulantziarako, biltegirako eta guardiako langilentzat egokitutako espazio baterako. Bidean 432 langileko plantillarekin hasiko da lanean eta hoietatik 400 gaur egun Nafarroan zerbitzu ematen duten enpresetako langileen subrogaziotik datoz. 110 anbulantzia izango ditu, hoietatik 61 berriak, rentin bidez erositakoak eta 59 subrogatuak.
guztiak 2 urte baino gutxiagoko antzinatasuna dutenak. Hoien artean, bizi euskarri oinarrizko eta aurreratuko ambulantziak daude, baita obesitate morbida duten paziententzako bariatrika bat ere, orain arte erkidegoan ez zegoen zerbitzu bat. Iruñako egoitzaz gain, Nafarroko beste 14 herritan ere oinarriak izango ditu bideanek. Foru lurralde osoan modu arin eta koordinatuan zerbitzu emateko gaitasuna indartuz. Uztailan amaituko dituzte Iruñako Soto etxeko etxe zurieko baratzeak berreskuratu eta egokitzeko lanak, Arantzadi parkean. Hala espero du Iruñeko udalak, dagoeneko negutegiak konpontzea baino ez baita falta. Estalki osoa aldatu beharko dute. Hirigintza gerentzia eta batzorde inguru horretan izan dira, lanen bilakaera ikusten, urtarrilean hasi ziren lanean eta datozen asteetan amaituko dute. Lan hoiei esker baratzerako 11.600 metro karratu berreskuratuko dituzte, eta Soto etxeak hartzen duen lursail osoa eraberritzeko proiektuaren barruan ari dira lanean, prestakuntzarako eta ekoizpen ekologikorako egokitu nahi dute. Iruñeko udalak Lakuntza Hermanos enpresari esleitu zizkion baratzea berreskuratzeko lanak 281.264 euroan, bezi gabe. Lehen fasean lursaila garbitu dute, alegia zaborra kendu eta belarra moztu dute, eraberritzeko lanak egin ahal izateko. Ingurua oso egoera kaskarrean zegoen, urteetan erabili gabe egon delako. Hondakinak zeuden pilatuta eta sute bat baino gehiago izan dira gainera. Bertzalde, hainbat hilabetez etxerik gabeko jendea bizi izan da hor. Garbitu eta desinfektatziaz gain izurrien kontrako tratamentu bat ere egin behar izan dute, arratoi ugari baitzeuden. Garbitzen bukatu ondoren lursaila mugatzeko itxitura berria jarri dute eta instalazioak berritu dituzte. Halaber, solarri zaharrak kendu eta berria jarri dute eta aste honetan bertan etxola prefabrikatu bat jarriko dute baratzen gunean lanabesak gordetzeko. Gainera lursailan zegoen urmaela hustu egin dute garbitu eta berriz betetzeko. Azkenik, negutegietan hondatutako zatiak kendu dituzte berria jartzeko. Segurtasuna bermatzeko, bideo zaintzako sistema bat jarri dute, eremurako sarbideak kontrolatzeko. Baratzeak guztiz erabilgarri egoteko funtsezko bilan egin beharko dituzte datozen astetan, batetik ureztatze sistema hornituko duten ponpa jarri behar dituzte eta bertzetik negutegiak konpondu estalki osoa aldatuko dute eta hondatuta dauden egituraren zatiak ere bai. Etxabakoitzeko auzo eztabaidagunea Nikasio Landa ikastetxe publikoan eginen dute hortzegunean 6:30-8:00. Auzo eztabaidagunean izanen dira Indika Alonso auzo zinegozia eta herritarren segurtasun eta bizikidetza zinegozia, Aitziber Kanpion Gamboa herritarren partaidetzako eta euskerako zinegotzi berezia eta hainbat udal teknikari. Eztabaidagune nagusiaz gain haurrendako eztabaidagunea ere eginen dute 5:00-7:00 izanen da. Haurtzaroko programaren lokalean, liburutegi publikoaren aurrean eta eztabaidagune nagusiaren hasieran aurkeztuko dituzte aurrenean ateratako ondorioak. Aurrendako eztabaidagunean 3 eta 12 urte bitarteko haurrek parte hartzen aldute eta aukera paregabe izanen dute elkardu eta auzoa hobetzeko proposamenak egiteko. Auzo eztabaidagune nagusian Nikasio Landa ikastetxe publikoko haur hezkuntzako eraikinean eginen dute eta zuzenean ikusten ahalko da Participa Pamplona YouTubeko kanalean. Auzo eztabaidagunea Etxabakoitzeko auzotarrek eta gizarte eta ekonomia ehuna osatzen dutenek parte hartzeko organo irekia da, ohiko moduan eztabaidagunearekin batera hiri markaren erakusketa, Pamplona bagara, Iruña de berda, eta beste zenbait udal egitasmo ikusten ahalko dira Etxabakoitzeko adinekoen lokalean. Urdanoz etxe multzoan. Asteartean auzoko gune eta proiektuen berri jakiteko ibilaldi bat egin dute Ipar Etxabakoitzeko pasealekutik abiaduta.